gaurko jardunaldiaren azkenengo blokean azalduko ditugu, bueno, Gipuzkoa Labetik lagundu diren proiektuak, bai? Orduan motz joango dira eta segidan joango dira aurkeztuko ditut denak hasieran eta joan daitezela batak amaitu ahala besteak etortzen eta aurkezten ados. Orduan hasiko da Ainhoa Fernández de Arroyabe, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria bera da. Da bera, Gipuzkoako neragen ikusentzunezko kontsumo ituren ikerketa sakon bat egin dute Ainhoak eta bere taldeak Euskal Herriko Unibertsitatean eta Gipuzkoako neragen kontsumo ituren hainbat datu emango dizkigu Ainhoak. Ondoren Josu Bilbao etorriko da, Euskal Irrati Telebistako fikzio edukien arduraduna, azalduko digu aurtengo goazen denboraldian egin duten proiektu transmedia. Josuren ondoren Telmo Trenado etorriko da Next Station lehiaketaren berri ematen, bueno, berak azalduko digu zer den Next Station lehiaketa. Eta amaitzeko Luistxo Fernández izango dugu hemen Kodesintas enpresako garatzailea. Euskarazko ikusentzunezkoak bi pantaila importanteenetan, mugikorrean eta telebistetan, ba, bueno, nola ikusi eta egiten ari den garapena Chromecast app baten bitartez. Bai? Orduan hori Luistxok azalduko digu amaitzeko. Beste barik, ba, hasiko dugu Gipuzkoa Labeko proiektuen tartea. Bueno, ba, eguerdion, nik labur-labur saiatuko naiz nolabait ere aurkezten gure ikerketa taldeak egin duen lana. Izan ere aurreratuko ditugu emaitza batzuk, baina 15 minutu besterik ez ditugunez eta gauzak apur bat atzeratu direnez, aleginduko naiz labur-labur kontatzen eta ikerketa honen emaitza guztiak eta aurrerago abendu aldera edo okerrez banago etorkizunera ikisteko weborrian publikatuko dira. Gure ikerketa taldeak, hemen gure ikerketak duen izenburuaren arabera, nolabait ere nerabe euskaldunek dituzten ikusentzunezko edukein kontsumoa, sorkuntza eta baita ere interneten nola partekatzen dituzten, nola hitz egiten duten euren artean, edukiei buruz eta bar hitz egiten du. Bai, gure ikerketaren ikusten dezuen bezala aurkibideak ditu, alegindu gara gai guztiak, alor guztiak eta bar arakatzen eta apur bat sakontzen, ez, ikusentzunezkoaren eta internet eta testu inguru berri honetan dauden eduki guztien gainean sakontzen eta emaitzak lortzen, bai, nolabait ere jakiteko zer gustoko duten, zer kontsumitzen duten, nor aritzen diren, zeintzuk diren interneteko sareak erabiltzen dituztenak, zeri buruz hitz egiten duten eta bar. Eta gure ikerketa aipatu behar dut egin genuela D eta B ereduetako ikasleen artean Gipuzkoan. Ikerketa nahiko sakona izan zen, 120 talde aukeratu genituen, lehenengo, bigarren, hirugarren eta laugarren mailakoak, esan duan bezala B eta D ereduetakoak, eta 60 ikastetxe hartu genituen kontuan, bai, eta orotara inkesten kopurua izan da 2500 inkesta inguru, eta inkesten galderak 100 izan dira, bai, ikusten dezuen bezala, aurkibidea zabala da, eta hortaz, egindu gara nola baitere, sakontzen, ez? Gure asmoa izan da diagnostiko bat lortzea, diagnostiko hori oso argia izan dadin, eta alik eta sakonena izan dadin, antolatu genuen nahiko, enfin, oparoa den ikerketa, emaitzak asko dira, eta azpimarratzekoa da, emaitza orokorretaz aparte guz zentratu egin garela eskualdetan. Hau da, gure ikerketa egin da Gipuzkoa osoan, ikusentzunezko edukien kontsumoa partekatzea eta bar, euskararen eta euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoan zentratu gara eta ikerketa egin dugu baita ere eskualdeka. Honek eman dizkigu, ikuspuntu orokorra nola baitere, horren gaineko datuak eskuratzeko, eta baita ere, eta oso garrantzitsua dena gure ustez, emaitzei begira batez ere, eskualdeka ze gertatzen den kontsumo horrekin, partekatze horrekin, eta bar. Bai? Bien. Orduan, hemen esan duan bezala aipatuko ditugu besterik gabe datu orokor batzuk, ez dago denbora gehiegirik nola baitere sakontzeko, eta hemen ikusten da zer den edo zeintzuk diren nerabek gehien kontsumitzen dituzten edukiak beraien denbora librean, eta kontua da, naiz eta hemen agertu ez, nun eta zer erabiltzen duten edo nola kontsumitzen dituzten, ezta?
telebista tradizionala gaur egun ez dauka beraien artean pisu handiegirik, izan ere, ba, bueno, pelikulak eta telesaiak eta bueno, bestelako telebista tradizionala ematen diren edukiak ikusten dituzte batez ere familian eta gutxi ikusten dute. Eta ikusi duguna gero eta gehiago nolabait ere internetera edo kontsumo individualera jotzen dutela. Aldaketa handia dago zentzorretan gailuei dagokionez, hau da, telebista tradizionalak dauka nolabait ere, erabilera jakin bat eta kontsumo ohitura jakin batzuk, gurasoekin batera ikusten ditugun edukiak dira, familian ikusten ditugun edukiak dira, eta beste alde batetikan, smartphone edo eta telebista, smart telebista dira baita ere, pues edukiak norberak nahi duen nahieran, ez, kontsumitzeko erabiltzen dituzte, smartphoneak indar handia handia hartu du, izan ere kontsumoa individuala da batez ere. Eta ikusi dugu nola adinak aurrera joan ahala kontsumo individual hori nagusitu egiten da. Hau da, bakoitzak bere nahieran, bere smartphonean batez ere kontsumitzen ditu edukiak, aipatu behar da, uste genuen tableta agian erabiliko zutela nola itere handiagoa delako eta barretabar, eta tabletaren erabilera ikusi dugu gero eta aurriagoa dela. Bai, ordenagailu pertsonalak baita ere, doramangarriak ere bai, baina batez ere smartphonea. Bale? Orduan testu ingurua da, adinak aurrera joan ahala, nik nire kaxa, nire modura, antolatzen ditut edukiak, bai? Eta horrekin batera ikusten da, ba, YouTube, eta sare sozialak direla, kontsumo individual horren esan genezake esparru nagusiak eta gero eta indar gehiago hartzen ari diren esparruak, eta YouTube hemen ikusten dezuen bezala, bai YouTuberen kasuan, zein interneteko bideoak ikusteko orduan gehien bat erabiltzen duten plataforma. Bai? Hori nahiko argi den zerbait edo argi dagoen zerbait da, bai? Honekin batera, ikusi dugu nola baitere, bale, YouTubeen eta interneten eduki asko kontsumitzen dituzte, baina edukiak sortzeko orduan ez dituzte edukiak sortzeko eta partekatzeko inolako intentziorik. Bai? Datu hori nahiko deigarria da, batez ere kontuan hartzen baldin badugu, belaunaldi berri honetako jendea edo gaztetxoak, ez da, teknologia erabat kontrolatzen dutela, gaitasun handia daukatela teknologia hori kontrolatzeko, edukiak sortzeko eta edukiak egiteko, bai? Baina ez daukate inolako interesik, ez dakigu oso ondo zergatik, eduki horiek sortu eta interneten igotzeko. Ikusi duguna gure inkestaren emaitzetan, 60%-ak ez du inoiz internetera igo edukirik, edo behintzat hori da gure inkestan aitortu edo adierazi dutena. Orduan ezagutza handia da, sortu eta partekatzeko orduan ez dago, ez dugu ikusi hor jarrera bat dagoenik oso aktiboa, eta ikusi duguna itzitik da kontsumoa oso handia dela, bai? Eta oso masiboa. Bale? Euskarari dagokionez, eta hemen datuak ez dira oso, esan nahi dut, euskarako ikusentzunezkoei buruz hitz egiten dugunean, datuak ez dira oso onak esan genezake, ez da? Nola baitere, pues, gazte guzti hauek ba, bueno, euskaraz bizi dira, esan nahi dut, euskara ezagutzen dute, ikasten dute euskaraz eta bar eta bar, baina kontsumoa egiterako orduan, hau da, ikusentzunezkoen kontsumoa egiterako orduan, da, grafikoak ezagutzen duen edo erakusten duen moduan gaztelaniaz kontsumitzen dute, bai? Gaztelaniazko edukiak, gero euskarazkoak eta hirugarren lekuan nolabait ere ingelesezko ere edukiak kontsumitzen hasi dira, bai? Deigarria da ingelesa dela nolabait ere izan genezake hizkuntza arrotz bat edo hizkuntzarekin lotutako hizkuntz bat, baina ingelesezko edukien kontsumoa, pues bueno, nolabait ere ez da txikia, eta itzitik euskal produktuena edo euskaraz egindako ikusentzunezkoen kontsumoa pues murritzagoa da, bai? Eta hori Gipuzkoan gaudela, eta hori, ba bueno, aipatu bezala, ikastetxe guzti hauetan nolabait ere, pues ikasle guztiak euskaldunak direla, bai? Bien. Vale. Hauek dira EITB bat telebistaren ba bueno, nolabait ere audientziaren datuak gazteen artean, hau da, EITB-ren parrillaren eduki guztiak hartu genituen, bai? Eta nolabait ere galdetu genien ikaslei aber zer ikusten zuten, eta bueno, gure galdera planteatzeko orduan, bai? Batetikan galdetu genien
EITB bat ikusten duzu, edo ez dut ikusten EITB, bai? Orduan, hemen ikusten den bezala, ba bueno, EITB bat ikusten ez dutenen portzentajea handia da, bai? Eta beste programa guztietan ikusten dezuen bezala eman ginen aukera, pues saio bat baino gehiago aukeratzeko, ezta? Ikusten zituztenak aukeratzeko. Dudari gabe goazen eta goazen iburuz hitz egingo dut, nahiko paradigmatikoa da goazenek ematen dituen emaitzak, ezta? Audientziari dagokionez, gustoi dagokionez eta bar eta bar. Goazen izan da dudari gabe, ba bueno, saiorik arrakastatxuena, ezta? ETB-en gehien, ETB baten euskeraz egindako eta nerabei zuzendutako saioi dagokionez, gehien ikusi den programa da, oso arrakastatxua da. Aipatu behar da audientzia edo goazen audientziari dagokionez, aipatu behar da neskak direla gehiengoa, 60% edo gutxi gora bera dira, bai? 60% finkatzen da gehiengo hori. Mutien artean ez dauka horren arrakasta handiegirik, eta goazen da baita ere, ez bakarrik ETB baten gehien ikusten den saioa edo programa, baizik eta gaztei ere galdetu genien, ba bueno, komediak, ez da? Komediak eta telesaiak. Telesaien kasuan, jarri genituen Espainiako telebistetan gehien ikusten ziren, edo arrakastatxoenak ziren adin horretarako, ba, telesaiak eta bar eta bar, eta gure emaitzen arabera goazen da laugarrena. Hau da, lehenengoa da La que se avecina, bigarrena da Gin Toni, hau da, Espainian egindako ekoizpenak edo produkzioak dira, hirugarrena da Los Simpson, bai, Estatu Batuetako produkzio bat nahiko arrakastatxua, eta laugarrena da Guasen, bai? Horrek erakusten du nolabait ere Guasenek lortu duela arrakasta, lortu duela gazten gana nolabait ere heltzea eta EITB batekin ba, bueno, bat egitea, bai? Esan dugun bezala. Hortaz aparte, Guasenek ere arrakasta lortu du zinema euskaraz delakoa, delakoari, bai? Lotzen baldin bagara. Hau da, dakizuen bezala, zineman euskaraz pelikulak ematen dira, baina euskarazko pelikula horiek ez dira asko, ezta? Orduan gaztei galdetu diegu, zinemara euskarazko pelikulak ikusten direnean, zeintzuk ikusten dituzten gehiago, gutxiago eta bar eta bar, eta hor ikusi dagoa zen izan dela beraien bigarren aukera, bai? Lehenengo aukera izan zen Igelak. Horrezaz aparte, galdetu diegu baita ere, ba, WhatsApparen bidez edo eta interneten bidez zeri buruz hitz egiten dute edukiei dagokionez, ezta? Hau da, ze edukien gainen jarraipena egin eta lagunen artean komentarioak egiten dituzte, iruzkinak egiten dituzten eta bar eta bar, eta hor beraiek izpide izan duten bigarren edukia izan dagoa zen. Lehenengoa La que se avecina, bai? Horrek ematen digu apur bat argazki bat nolakoa den euskarazko ikusentzunezko arrakastatxuenaren emaitzak alde batetikan, ez? Oso onak dira eta dudari gabe, ba bueno, ba lortu du nolabaiteko penetrazioa telesailonek, baina telesainolek esan duan bezala paradigmatikoa da. Ez da, batetikan ikusten dugu, zeintzuk diren dituen indarrak edo alde baikorrak, eta bestetik, ematen dugu aukera baita ere, eskualdeka gertatzen den, gure ustez, bueno, ematen den arrakala handi bat esplikatzeko, bai? Hemen konturatzen baldin bazarete, Gipuzkoako eskualde guztiak hartu ditugu kontuan, ba bueno, arakatu digun edo ditugun eduki guztiak arakatzeko orduan, eta konturatzen baldin bazarete, Tolosaldean, Goierrin, Debagoienan, Urolakostan eta Debabarrenean, pues, telesailonek izan dituen datuak onak dira, bai, bataz betez bestekotik gora dauden datuak dira, baina itzitik ikusten dugu Donostialdean eta Oarso Behe Bidasoan emaitzak ez direla onak, bai? Txarrak dira, bataz bestekotik bera dauden emaitzak dira, eta, bueno, emaitza hauek edo Gipuzkoako eskualdeen artean ikusentzunezko eta batez ere euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoari dagokionez, bai, ikusten da arrakala handia dagoela. Arrakala handia dagoela eskualdeen arabera, eta arrakala hau ez da bakarrik ematen Guasenen kasuan, baizik edo eta telebistako edukien kasua, baizik eta ematen da interneteko kontsumoan, partekatzerako orduan, eta barrau da, errepikatu egiten den fenomeno bada, bai? Horrek esan nahi du, Donostialdean eta Oarso Behe Bidasoan, euskarazko ikusentzunezko partekatzeko orduan baita ere internet eta bar eta bar, ez dagoela oso audientzia handia edo eta gazteek ez zituztela
kontsumitzen. Beti bataz bestekotik behera edo emaitzak txarragoak dira. Eta hori eman da, ikusi duzuen gure ikerketaren alor eta atal guzti horietan errepikatzen den errealitate badat, beraz, horrek esan nahi du nola baitere arrakala bat dagoela, arlo honi edo eta ez da gorri honi kontsumo honi, euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa, partekatzea, interneten egiten den ere kontsumoa eta baita ere nolabait sare sozialetan euskararen erabilerari dagokionez. Bai? Beraz, horiek dira datuak, kontuan hartu behar da baita ere, zera, ETB ez dut ikusten edo ez dut EITB bat ikusten erantzuneari dagokionez edo portzentajei dagokionez, nahiko kezkagarria da, bi eskualde hauetan dagoen portzentajea, esan beharra dago baita ere emaitzak okerragoak direla Oarso be Bidasoako eskualdean beti, bai? Hor nola baitere ematen da, urruntasun badagoela gazte hauekiko, bai? Baita ere nola baitere ikusten da, eta nahiko bitxia da eta guk kontuan hartu genuen kamera eskutua programaren datuak, bai? Kamera eskutua dakizuen bezala, programa hori mutua da. Horre txisteak, txiste nahiko, apur bat txarrak, gajak, komediak, zaharrak diren produzio batzuk dira, ETB-n ematen dira, eta guk esan genuen, bale, parrilla guzti hartuko dugu, programa guztiak sartuko ditugu, eta hau ere kontuan hartuko dugu, batez ere kontuan hartuta interneten zeduten gustoko. Ez da horrelako bideoak, ez da gitu, norbait erori edo eta kolpe bat hartu, txantxakoak eta gustoko dituztenez. Sartu genuen eta gure harridurarako da hirugarren programa ikusiena. Ez dago euskeraz. Baina nola baitere lotuta dago beraien gustuekin. Bai, hauek dira, labur-labur esan da, gure ikerketaren lau, hiru ideia nagusiak, baina nabarmendu nahi genuen hori existitzen den arrakala, eta gure galdera da, zer egin dezakegu nola baitere arrakala hau konpontzeko. Bai? Ez dut aipatu, baina baita ere eztabaida talde batzuk antolatu ditugu, eztabaida talde horiek lau izan dira, lau maila ezberdinetan, eta euskararen egoera soziolinguistiko ezberdina duten zonaldeetan. Bai? Oarso be Bidasoa esateako, nola baitere arakatu nahi izan dugu, jakin izan nahi dugu zer gertatzen da nor, zergatik, zer nolako jarrerak daude, edo nola bizi duten beraiek euskara eta batez ere euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa, bai? Eta hor, azalerazi dira ideia ezberdinak, ez? Batzuk agian urrun sentitzen dira, arrotz moduan ikusten dute euskara, batzuk ere esan dute inposatutako zerbait dela, beste testu inguru euskaldunetan, galdetu egin dugu baita ere gauza bera, eztabaida taldeak egin ditugu, eta emaitzak izan dira nahiko harrigarriak, ez? Oso leku euskaldun baten esateako, pues ikasleek euskara hizkuntza gutxitua zela zioten, eta nola baitere, bale, ikastolan euskaraz ari gara, baina kalean erdaraz. Eta nahiago ditugu gaztelaniazko edukiak, edo eta nik youtuberra baldin manaiz, edo youtuberra izateko nahi baldin badut, nahiago erderaz egitea. Bai? Hortaz, hor dago, nola baitere argazki, bere gauza ilunak eta argiak dituena, eta kontua da orain horri aurre egitea.